Kaixo, gaizka izagirre naiz, eta crossover jaialdian egun hauetan telesai buruz itzen godet, gaur kasu honetan goizan egon gehitz egiten, aber, ea telesai dauden ala ez, uste dut ez ez. Eta guain arratsaldean laizter petxakutxa formatuen ibiliko gea, bakoitzak telesail bat defendete beharko dugu, eta nahi kasuan bueno, Black Mirror telesaila defendatuko, eta ukiko ditugu 20 segunduko bost diapositiba telesaila defendatzeko.